Ez da maiz ikusten dena, baina herri batzutan ari dira bertako historia antzerkiratuta azaltzen. Oraindik orain Urnietan gertatu da. Herriaren historia ez ofiziala plazaratu dute. Liburuetan idatzita ez dagoen hori. Azken batean historia ez dutenek, ezta? Eta egiazko historia hemen ikusten dan historia da, herritarren historia, ezta? Juan Agirre Sorondo idazle donostiarrak burututako gidoiari jarraiki, 70 urnietarrek hartu dute parte ikuskizunean. Ni antzerkian munduan ez naiz ibili, bakarri hori ikastola nola zer prestatzen, baino besterik ez. Pues niri gertatu zait, sorgina bat naizela. Aku, estakipa. Hoi pentsatu due eta hoixe erabaki due beak. Eta orduan zutara. Maria, parte hartu aluzo inoiz Marizuloko mesa beltz horietako batean? Nahi bezue, nahi din, baina umerik ez ikutxu. Aitortu nahi madeen, bezala indarra nahi biako. Arre, ez dugu ez ere egin! Marizulo dauka izena Urnietako historia antzestuak. Bertan, orduta laurdeneko ikuskizunean, gerora oihartzuna izan zuten hainbat pasarte gogoratzen dira. Lehenengo gerrate karlistakoak esate baterako. Historiak balio du ikasteko. Gu aurrekuek ondo zein zuten gogoan hartzeko, eta gaizkin zuten ura berriz errepikatzeko. Baina nik uste bigarren parte hortan guainikan komeri dauzkagula, eta hainbat gauza ez ditugula bihar bezala ikasi guainikan. 1876 urtean, Loret joko edo koplari guduak egin ziren Urnietan. Pilota partidak, herrikirolak eta erromeria ere izan ziren egun hartan. Carmelo Etxegarai euskaltzale azpeitiarrak irabazi zuen kopla sariketa. Hemen euneko batean Urnieta islatzen da, ezta? Baina nik uste dut beste euneko handi batean baliogarria izan zitekeela Euskal Herriko edozein, edo Gipuzkoako behintzat edozein herriaren historia kontatzeko edo, Joan zen mendeko 23. urtean hasi eta 36 arte munduko formula bateko gidari onenek eta kotxemarka famatuenek zapaldu zuten Urnieta, lasarteko zirkuitura etortzen zirenean. Uda partean izaten ziren lasterketak eta mundu osotik etortzen ziren ikusleak, aberatsak batez ere. Zure Bugatiarekin batazbesteko zenbateko abiaduran joatea espero duzu? Orduko 122 kilometroa. Ikaragarria, orduko 122 kilometroan, pentsatzen zarekin ere zorabiatu egiten nahi. Nik uste, bate hon batek hau ikusi ezkero gogoa sortuko zaiola bere herrian horrako zerbait antolatzeko.